Nik aurten bolkau doia Mitsubishi Monteroa eta... Zaraiko, tio. Nortzuk, gu lehenengo jala. Ja! Bertxotan eta dana, ja? Vale, venga. Hemengo askotxean ezkoa suabe, kopiloto ni eta volantean olabe, kono batzuk erdian hor jarrita gaude, eskara inoiz ere joango suabe. Hemen kotxe barruan enago arraro, ta kurba bakoitzean nabil gustorago, ola egongo nintzake gainera luzaro, kopilotoa ere zoratuta dago. Hartu diogu honila gure tamaina, hemen urduri ere joango da inor baina, ni disfrutatzen nabil gaurkoan ala jaina, benetan gozoa da gomaren usaina, hola bezegizazu apur bat aurrera, ederra egin dugu momentu zarrera, baina kurba larregi ere ezote da, eta astirotxo goaz gutxi gora bera. Hauen zaioa alda edota da froga, gaur bastante aurrera badoa denbora, ez dugu aurreratzen ezkoa sinora, sartu kaina pixka bat ta hola begora, beste pilotoren bat balda hobea, honek kondukzioa ez duzu abea, hola beta estibaiez nolako parea, gora Zamudioko Razingo taldea, gomak berotu dira, jentea begira, naizta ezkaren joan oso urrutira, hola begin ditugu lau bat jirabira, beste bertsolariak akojonau dira. Gero beste bat?